Ikastolen matrikulazio epea irekita dagoia da, eta Hamaika Telebistan Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakariarekin solasaldia izan dugu. Patxadaz baina zuhur, ikastolen egoera hitz egin dugu, helburuak eta erronkak mahai gainean jarriz. Herritarra, euskalduna eta eraldatzailea, ikastolak urtero bere zenbakiak handitzen ditu. Euskaraz bizitzeko nahia dutenentzako heziketa eredu integratzaile eta parte hartzailea eskainiz. Eredu berezi bat, ezta, eta nik horretarako azpimarratuko nuke gure ezaugarri nagusiak, ezta, alde batetik herritarra da gure eredua, herritik jaio ginen, eta gaur egun ere herrian gaude txertatuta eta herriko eragileekin elkarlanean aritzen gara. Bigarrena, euskalduna, ezta, euskalduna da, euskara zabaltzen gara mundura, eta mundua ekartzen dugu ikastolara. Beraz, jaio ginenetik ere euskara eta euskal kultura gure apostoa izan zen, eta gaur egun logikoki ere. Hirugarrenez eta laugarrenez ni batera aipatuko nuke, gure hezkuntza proiektu propioa daukagu eta eraldatzaile gara. Eta nola eraldatzen ari gara hezkuntza? Eginda autopedagogikoaren bitartez, hau da euskal kurrikulunean eta konpetentzietan oinarrituta, integrazio pedagogikaren bitartez eta euskeran ardaztutako eleanestezularekin. Beraz, ezaugarri guzti hauek zurekin bat badatoz, etor zaitez ikastolara. Daude, ia 58.000 ikasle, agian ja urte honetan 60.000 zifra magiko horretara hurbilduko gara, eta egia esan da azken urteotan oso ondo joan zaigu, zein hegoalden, zein iparralden gainera, ikastola berri askok zabalduz, eta hegoalden askoz ere komplikatuago baita zabaltzea, baina bai lerro gehiago lortu ditugu, eta aurten egia esan da gure aurreikuspenak oso optimistak dira. Matrikulazio kanpainan eraldatzailea izatea, ezta? Eta hori ikastolara, edozein ikastolara sartu orduko ikusten da. Azken urteotan apostu handia ere egin dugu espazioetan, espazioak hezkuntza proiekturen zerbitzura ipini dugu, eta horrekin gitxinaka eraldaketa bat egiten ari gara. Beste bi aldaketa oso garrantzitsuak dira gure material pedagogikoarena, EKI proiektuaren bitartez, lehen aipatutako integrazio pedagogia aurrera eramateko, eta bestea hirugarren urtea da KIBaren proiektuarena, eta egia esan da badira 3 urte, eta balantze bat egiterakoan oso pozik gaude emondako emaitzarekin. Beharrezko gaitasunak bizitzari aurre egiteko. Bizitzak aurkezten dituen arazo edo hori aurre egiteko, ikasleek bere garatzen dituzte gaitasun batzuk. Guk deitzen duguna kompetentzian, pentsatzen eta ikasten ikasi, komunikatzen ikasi, elkarrekin lanean ikasi, eta guzti horren bitartez, bizitzak bere aurrean ipintzen duen arazoi aurre egiteko, ikasleak baliabide batzuk ditu. Garrantzi handia ematen dugu ez bakarrik euskara jakiteari, baizik eta euskal kurrikulunean hor txertatua egotea ikasleak. Azken finean nahi duguna da ikasleak jakitea gure herrian lortu aurrera eraman dugun baloreak, aurrera egin ditugun gauzak, eta guzti hori barneratzea, pizkat euskaldun, hiztun bakarrik ez, baizik eta benetako euskaldun bat sortzea badugu helburu euskal kurrikulunaren bitartez. Gure ikastetxeetan partaide guztiek parte hartzen dutela, ez da, gure ezaugarri nagusi bat ere bada autogestioa, ez da, hezkuntza komunitate parte hartzen du eguneroko kudeaketan, eta orduan, pizkate kezka hori edo badaukate, ikastolan bidea dute hori, parte hartze askoz ere sakonago bat izateko eguneroko ikastetxearen funtzionamentuan. Baina bereziki aurrekoa, ez da, nik uste dut oso garbi jendea ezagutzen dituela gure baloreak, herritarrak izatea, euskara izatea eta euskal kultura gure ezaugarri nagusiak, eta lehen aipatutakoa euskal kurrikulunan uste dut horre direla, eta horrekin bat egin ezkero, espotean esaten dugu, zabaldu begiak ikastolan egongo zara. Aurrekoan esaten genuena zen ikastolan denok garagu, eta hori horrela da. Eta parte hartzea ez da mugatzen bakarrik hezkuntza proiektura, baizik eta kudeak eta arruntara. Edozein guraso parte hardi izan daiteke edozein arloetan, zuk aipatutako bezala, kirolean, ni guraso bezala urtetan izan naiz hor partaide, eta artezkaritza kontseiluan, azken finean ikastolaren organo nagusia
batzarra izan da, baina gero batzarrak erabakitzen duena kudeatzeko badaukagu Artezkalitza Kontseiluan, eta parte hartze intentzo bat nahi badu, hor badauka bere lekua, eta aipatutakoa jantokiaren planteamentuan, hau da, ikastolaren esparru guztietan parte hartzeko bidea emoten du ikastola, ez bakarri parte hartzeko, baizik eta erabakiak hartzeko, nik uste hori azpimarratu behar dugu, ez da bakarri parte hartzea, ez, erabakiak gurean hezkuntza komunitate osoa bardintasunean hartzen ditu, eta horretan ere, gurasoak paper nagusi bat daukate. Urri honetan aurkeztuko nuen proposamen bat, eta horretan zenbait neurri aurrera eramateko, batzuk gure zilborrari begira eta beste batzuk kanpora begira. Eta, egia esan da hori programa horrekin edo plan horrekin aurrera egiten ari gara, eta egia dana da, hemendik itxira, lehenengo balantze bat egingo dugu, nahiko positibo gaude, gero eta gehiago etortzen ari direla ikastolara, egia esan da, kopuruak bikoiztu edo hirukoiztu egiten ari dira, beraz ikusten dugu gure proposamena auki duela erantzun bat, eta horretan jarraituko dugu buru belarri kurtsen eta hurrengo kurtsoan. Ezin duguna ahaztu, pasadan urtean asko etorri ziren, aurten gero eta gehiago etortzen ari dira, eta datorren kurtsoetan ere, hau da, herri apostu bat daukagu beraiekin, euskaldundu behar duguz, gizarteratu behar duguz, eta horretan ikastolak konpromiso osoa du, urrian adirazi genuen moduan, eta egia esan da, momentuz oso pozik gaude plan horrek emonduen emaitzekin. Pentsatu behar duguna da, erronka berri bat daukagu, ja ez da bakarri euskaldundu behar dugula bertokoak direna, baizik eta atzerritik datozenak, eta hori oso ondo dakigu ez dala baten erreza. Beraz, hor uztartu behar dugu, euskaran ardaztutako eleaniztasuna, baina kontutan izan da, eleaniztasuna eta multikulturalitasuna hor kokatu behar dugula. Hau, aberastu gaitu herri bezala, baina egia da, apostu sakon bat dela, eta horretan bakoitza bere zilborrari begira behar du, eta erantzun bat emon. Guk horrekin hasi gara, uste dugu guztiok egin behar dugula.